Euskal Herria, Vitali, ongi etorria gurera, eta eguerdion. Eguerdion da noi. Bueno, gaur asteartea dugu, onjoak baki sasoian ez daudela, baina izoz gaioan badauzkago, eta horiekin ingo dudana da, onjoak 3 eratara prestatuko ditu. Eta zeintzu die 3 era horiek? Alde batetik izango du onjo sopa bat, onjo krema bat, beste aldetik izango ditu onjo salteatu batzuk, eta 3. eta bitxiena hori izango zen, onjo bizkotxo bat. Bitu. Bizkotxo gara sekul ez zuen. Sekula. Segur ez zuela sekula. Einez, baina prou, bai, Labia ez dut erabiliko. Mikrobin laban. Bai. Prou izan dut. Hor! Honekin. Aizetzua. Bakit dut izoi esan. Era bat. Bueno, hori ingo dugu, eta, izango da, pixkat, basan desagun, goi mailako zukaldaritza. Hemen patata pure bat daukat, Patri, egin da ekarri dut, eta hemen daukat plastikoarekin bilduta, zebestela egiten zaiolako geruzako hor bat gainean, patata pureak hain bat inditugu, hone daukat gurina eta esne gaina desente, oso potentia, eta hori ez du egingo, baina, ez dela, dudan babaik zu, txurien abildua egite puntos. Beste guztia nola egiten dan? Hemen txan. Sopa egiteko, tipuleta eta baratxuria txiki moztu eta erregosten jarri. Onjoa bertara bota, erregozi pixka bat, saldarekin busti eta 15 minutuan. Irakiten izan ondoren, esne gaina gehitu, birrindu eta iragazi. Beste irakinaldi bat eta gorde gero. Bestaldetik, arrautza korringo ondua egiteko, korringoak atara, sojarekin eta xerez ardoarekin ontzen jarriko ditu 2 orduz, gero atera eta pixka bat birrindengo ditu adaska batekin eta krema moduan utziko du. Bizkotxo egiteko, bizkotxoaren osai guztiak birrindu, iragazi, sifoian sartu, paperizko edalontzi batean jarri eta mikroonlabean 30 segunduan atera ondoren pausatzen utzi. Eta gero, ingo duna da, azkenengoz, onjo batzu salteatuko ditu kipula pixka batekin, eta platera aurkezteko garaian, pure pixka bat azpian, gero onjo salteatu batzuk, bizkotxoa, eta gure soparekin dena busti, eta zer ateratzen den. Ziur, onatarako dara, da nik hori ikusi izan dut sukaldaritzako lehiaketa bat badau, tipikoa. Sukaldaren liga ostian arrakastatzuena. Bai. Eta hori itxenda beda horako proba bat, itxenda biena. Eta dau, Sevillako eskala jatetxian, beba itxenda horako tapa batzuk, eta itxenda bai, onjo bizkotxo batekin, arrautzakin eta holan. Beraz, bitxo. Bai, guk... Gaur, goi maiako sukaldaritza txorien berriz be. Bai, prinsipioz, asmoa da gorringoan, gorringo oiek, lau oien, horrek ontzen jarriko ditu sojan eta oien krema erabiltzen. Zuringoa banotengo ditu. Nahi izan ezkero, da denbora baldin bako zuringo oiek, hemenin genduen, frijitingo ditugu, puntilla atera eta ero gainean jarriko ditu. Baina azkenean asmoa da itea onjoak arrautzarekin, arrautza naski bat, baina era esan dezagun, berritu batean, ez? Orduan, esan dakoa lehenbizi, sopa egiten jarriko dut, horretako olio pixka bat botako dut, eta gero, gurina. Hemen gurinarekin jongo da. Hau, erregosten hemen. Oso, no? Eta, bertara, kipuleta eta baratxuri bat. Gaurkoan onjuak prestatuko ditugu. Onjuak badaukie olako, ospe bat. Magikoak diela. Bai, behintzat Europako folklorean oso presente dago, mito hori. Eta noizbait, nolabait, bada logikoa. Bai, segur zeintzu jaten zenituen, egan iten zenuen. Hori da. Bedi erlazionatu da horrekin, badauz onjoak pozoitxuak eta alusinogenoak, bai? Da. Eta horregatik. Lehen erdiaroan eta erabiltzen ziren erlijio holan erritotarako. Eta gero, norbaitek erabiliko zituen beste gauza batzundako, bai? Baina bai, beti egon die mundu horretkin erlazionatuta. Bai, holan magiakin, beti izan di holan onjoen erastunak, hau da, onjoak jaixotzen ziren, holan erastunan inguru hori, bai, batatzen ziren. Eta hortan esaten zan beti, potxak, maitagarrixak, eta holako, izaki bizidun magikoak bidiziela. Claro, hori da, onjo, alusinogenoak jan ondoren, hori guzti hori etortzen zen, baina hori, zentzua daukala, eta lehen, horrekin, basekiten zeintzu jan, neurri batean, da horrekin, zeuskaten, esperientzia berezi horiek. Marrazki bizunentzako bintzat, ondo etorri jako, ez? Bai. Potxok isendako, da holako ipuinak deskubritzeko. Gauzea, eraztun horrei, Japonian, deitzen jakela, shiro. Eta shirok nahi dago esan, horia, japonieraz, eta bebai gaztelua. Itxotza referentzia eskenean, perretxikuen koloriai eta formai. Dauka forma bat, dorre bat bezala, ez? Edo, perretxikoan formai. Beraz, shiro edo gaztelua. Vale.
Eta gauzia da, honek, esaten zabiela, japoniarrek, bertan, erastun honein barruan, jaixotzen zela diabrua da gertatzen zela gauza txarrak. Beraz, sorte txarrak hartzen zauela, horra erbe urbiltziak. Zuk entzun izan duzu, nik Euskal Herrian ez dakitolako mitorik dauen onjo erastunen inguruan dagoelan, ez? Ez dakit, baina nik badakit... Gugeixo gara biltzekuak eta jatekuak, baina horako mituak... Baina nik esperientzi bat bai izan nuen, lagun batek kontatuta, niri ez, lagun batek, hartu eta mongia jaso, mongia dia, olako pertxiko, parregure ematen du. Posoitxuak. Ez, posoitxuak ez. Neurrian, parregure. Posoitxuak zezentzutan posoia, alusino, egiten du, parregure ematen dute. Eta bere izebak ikusi zion, izebak 30 urte erolanda. Ai ba, sorgin horratza. Zer pentsatuzu, guk gaztiak eskarela izan, ala. Beitxo, txak. Adindanetan orduan esan da. Bai, bueno, baina azkenean. Eta horrek Euskal Herrian jaixatzen dira. Horrek Euskal Herrian, mugarriko landan batuko zuet nik urrian nahi baduzu, datorren urtean ekarriko zuet nik poltsakada. Bueno. Ez dugura, ez ditute horre gauzak kontsumitzen, baina... Alkola nantzekua da, nahi dut esan, edo bat hartu bestia... Alatabe, mito danak, ez, onjo erastunen inguruan, ez die gezurrak, mitoak edo olako gauzak, ze batzuk egisa die. Adiz, erresuma batuan, esaten da, zuk eraiki itxemozu etxe bat, horrek erastunen inguruan, etxe hori ez dala inoiz jausten, eta ez dagoela inoiz ezetasunik eta hartzen, ze lurrak hor, lurrazpixan dagoen miselioak hori hartu itxen dagoelako. Eta berez die lurzoro oso aproposak eraikitzeko. Eta hori egisa da. Eta gero, Holandan, hartzainek, esaten daue, eurak beixei eta ez dotzela inoiz usten hortik jaten, ze gero gazta txarra ataraten da. Eta hori, hasieran zen olako mito bat, baina gero... Bere zentzua ero izango. Bai, bere zentzua izango zen, erastun horren barruan, sortzen da olako landare espezie bat, eta horrek daukan ostuak izaten diolan haundixak, eta oso mingotxak. Orduan, horre bebai, emototza gero, esneai eta gaztai zaporia. Beraz, batzutan bebai jakin, mito batzunatzean, badauela, asalpen zientifiko bat nun baitor. Beti. Azkenean, eunka eta eunka urtetan, gauza batzuk jakin izan die, beste batzuk ez. Eta hori, asalpenak badauz. Bai. Izateria duela, gu guztu gaur dana dakiula, baina duelaka milaka urte, eta ja bazekiten... izarrei behira eta bazekiten, gaur egun gu baino, zenbat aldi izaten du, ez? Gure aitona monek eta lehenagokoek, farmaziria ezien juten. Eta belar guztiak ezagutzen zituzten, eta min ezberdinetarako bazekiten, oinarrizko batzuk jaten gaur egun, ez dakigu ez, zer, hori erabat galtzen ari izan. Orduan, gizakiak... oin gauzatzuetan, agian tontotzen daukau dana eskura beste gauzatzuetan, telefono bat hartzen dugu, eta argazki bat atatzen dugu lore bati, eta arek esaten dugu ze propietatea dauzkan, zertako balio duen, zertako ez, eta ez da izan, eta lehen garai batean, hori... Kontxu, pentsau, oindala 2 urte ikusten alako notizia bat, eta hor Ordesako mendixan, joan ziren batzen emakume horrek jantzitxun olako basafruitu batzuk, basatixak, horako fruitu gorri batzuk, o beltz batzuk, masustak izango bazien bezala, eta hasi zen alusinozioak berak aukitzen, eta lortu zauen, bat bi zenbakira deitzera, eta orduan etorri ziren bere bila, baina oso txarto pasago omen zauen. Orduan, gaur egun eta hemen hurbilu baditxugula olako gauzak eta kontu zibili dela. Hori, oindala urte batzu Basque Culinary Centerrek argitaratu zauen bere lehengo sukalde liburua, eta sukalde liburua baino edo errezta liburua baino da sukadaritzan inguruko liburu da oso politxa silvestre dauka izena, eta da olako, zuk esan dozuna, belarrak erakuste dutzu eta horrekin kosinatzeko. Ontxe ja, lehen gugunean, justo horrekin lotuta ikusinaren bidixo bat oso ona influencer batena, eta influencer hau bera bizi da Eskozia aldian, olako baserria handi baten, bere gurasu izan zana, naiz eta bera irikua izan, eta lehen gugunean izaben errezeta bat, adiz, basora joaten da, eta esaten da, bitxu, garai honetan, dau berakatz usaina, eta zeitxulako berakatz basatixak, hau da ez berakatzak guk ezagutzen dugun bezala, eta horrekin itxen dago errezeta bat, eta basora joaten da, eta horako masusta bitxikin, perretxikuekin, eta naturan eskuragarri dauzen gauzekin itxeitxu errezetak, eta oso politxa da ikusteko, ze estetikoki politxa, baina gero, urbildu itxen dutzulako apuro, eta ezagutzela emoten dutzu. Eta ikasi iten duzula, interesgarria den zerbait.
Bueno, hau, baratxuria eta tipuleta hemen, erdi bat eta erabili dut, hau salteatzeko gero, behin erregosita honen. Eta hemen, soparako beste erdia erabiliko dut, onjoen beste erdiak, txorera. Eta, zigor, onjuak adibidez, kosinatzerakoan, desizostu inbidie osuak, edo zu komendatze osu, beti zate osu, ezta? Beti, desizostu, hor platerian geratuko zaigun ur guzti hori, da onjoen sustantzi guztia galdu ingo dugula, eta ez dugula erabiliko. Hemen, hobeto, hau da, desizostu behar da, aragia, arraia, bai, barazkiak eta ez dira desizostu behar. Bere hortan, izostuta daudela, egozi, ero kosinatu inbardia beti. Oso ondo, eta beste galdera bat, holan, tontua adosu pentsau dela, baina arrautzak izostu laike? Irabiatuta, holan uste dut, bai, irabiatuta, bai, baina bestela ez. Ez, izoskixak ezagutzen ditugu, eta izoskixak arrautza eramaten dauen normalian, baina egisa da, arrautz oso bat holan izostia. Hor badao, bideon bat nik ere ikusi dut, izostu, gero, zuritu, xerra da moztu, eta plantxan egin. Txorien ez gaunin. Ez dakit igual bidixon baten edo. Baina hori ikusita daukat, nik ikusita daukat. Baina bestela, berez osorik, ez, nahi bauzue, irabiatuta, baina bestela, ez dauka zentzurik arrautzak zuritz, egia esan, izosteak arrautzak. Eta gaur egun, eskuragarri dauzkagu freskuak. Eta gainera freskuek, 28 egun irauten daue, arrautza bat jartzen danetik jan aldosunera arte, beraz, denbora larrei da, arrautza hori kontsumitzeko. Alatabe, dauz testurak eta igual, izostu leike, solako, ez dakit imaginau, patata tortilla bat, eta salduko dituzte, ziur, izostutakuak eta bai. Izaltzen dituzte, baina patatari oso ondo zai, patata izostea, testura erabat galtzen du. Patata tortilla jarri dut adibide bezala, baina beste erresta batzuk egongo die. Baina nik pentsatu dut, arrautza, dala gauza bat, gero testurian eta gorputzian eta bere estrukturan pila bat galtzen dauela, ze izosteko honak, ogixa, lekaliak, aragixak saltzan hori, arrainak, esan dozuna. Baina holan, tortilla bat izostia, ez dakit, zentzu asko daukan be. Ez? Bueno, gauzia da... Hainbeste gauza du zentzu dako. Gauzia, arrautza holan gordinik bere hortan ezin dela izostu, baina egositxa dauenean edo irabiatuta, bai, orduan. Zuek ikusi, zuek arrautza izosten badozue, mesedez, bidali txorin eabildua eitb.eus, historia hori jakin nahi dugu, ez dugu inobez ezagutzen arrautza izosten dagoenik da. Hemen egin izan dugu, hori baina bai genuena da, gorringoak atara, ogi birrindutan sartu, ogi birrinduarekin ondo bildu eta ero izosgailuan sartu. Eta ero horiek frigitu, eta orduan geratzen da, holako kroketa, arrautza kroketa bat izango basa moduan. Hau da, kurruskari kanpotik eta barruan gorringoa desizostu iten danez, geratzen da krematxu, gorringo bat bezala. Baina, ez dakit. Hobenena da, gaur ingo du moduan, hartu, eta, bain ingo ditu hemendik, banatu ingo ditu gorringoak eta zuringoak, eta esan dako hauek, sojan, behin baino gehiago da nindu txorienen, pare bat orduz, utziko ditugu, ontzen, eta ni bai botako diola hemen bai, jerez, ardo, olako, tantatxoa botako dio, horre emango dio, bere indarra eta zaporia. Hor tantatxoa baino gehiagoa. Ez, dana ez dio botako, hor daukat, hor datara dut, botillakin hor jun, eta bero bote ingo diot. Neurrian hori ez daukat, justu hori. Onjuei buruz gabizen ez berbaitzen, eta gaurkoan onjuak 3 eratara prestatuko ditxunez zigorrek, kreman, bizkotxuan, eta salteatuta. Beti jaten, normalen gehien jaten dena, salteatuta. Bai, holan prestatuko ditugu, eta, esatiarren, bakizuen bezala, onjo batzuk onak diela, eta beste batzuk esainonak, ze onjo batzuk bai landari itxotziek kalte, eta ez dia bape onuragarrixak. Izurritiak badauz, eta oindala gutxi txorienen enjo berba izurrite haundi bati buruz. Eta hori izan Irlandan gertatu zana. Patatana. Eta, onjo batek intzotzen eratzo patatai, eta orduan Irlandan gozete haundi-haundixa egon zan, eta pila bat pertsona aka hausitxun, ez? Milioi bat, eta beste gero migrazioa. Hori da, gero Amerikako estatu batuetara joen ziren, eta horbe, migrazio pila bat egon zan, gozetiagatxik eta onjo horregatxik, ez? Horregatik, gaur egun badauz olako fungizidak, eta onjoak badauz, baina horrei aurrera iteko bai, badauz alternatiba desberdinek. Eta 2 motatan banatzen die honek fungizidak. Bota. Zuk hortua daukotzunez eta erabiltze itxuzu... Gure dana ekologikoa da. Ekologikoa? Ondo, pentsatagat. Hori amak ibiltzen da, baina amak iten ditu olako badauka
Bueno, hor Jakob Arrekondon liburutik ataratako lako, erremedio ezberdinak, eta arekin ibiltzen da gure ma. Gurea ekologikoa da. Erakutziko ez da zu orduan teknika ezberdinak, nik ezagutze ditut fungizidak bi motatakoak. Batzu die babesliak, hau da, landaria babesten dabienak, onjua esan dezagun jaixo baino lehen, eta gero bestia die sistemikoak, hau da, landareak behin onjoak ditzuela, fungizida horrek itxe ditxuna da, onjoak hil. Beraz, bi mota desberdinetakoak edauz, eta komposatua sustantzia askotakoa izan lehike, merkurioarena, kobrezkoa, sufrekoa, antibiotikoa, eta badauz desberdinak. Baina, garrantzitsuena, beti hemen esaten dugun moduan, profesional batei galdetzea, edo etiketako gomendioak irakurtzea, eta batez be, erabiltzen dugunean, umiak hurbilez egotia, eskularruak jartzia, hau da, gero esebezez jatia da edatia da, olako gauzak erabiltzen dozunean, arrisko hausko daukiela. Eta aukeran hobeto ez erabiltzea. Aukeran, badaudelako sistema, erremedio naturalak, pixka motela ogunaldia eta hori baina. Arrautza gorrengoa da apurtu egin zait. Hor utziko ditut, irukin moldatzen naiz, honek, zandako hemen, jartzen dizu zerbait gainean, pixka berantza sartzen dituena, murgiltzen dituena, eta holan danean ematen dio sojak, ordu erdira lan hartu eta kontu handiarekin, buelta eman, eroko iara batekin, buelta ematen diozue, eta emaitza kontua da, gatu behar dira holan, ilunak, hau bezala. Eta gogorrak. Eta gogortu egiten dira, geratzen da, gainean geruza bat egiten zaio moduan, gorringoari, eta hauek gero, ingo ditut, irabiatu ingo ditut, adaska batekin, eta horri erabiliko dut gero, krema moduan botateko. Hemen, sopa egiten, oin, salda, aragi salda botako dugu, eta, oiasko eta aragia erdia, biak ebilen dituen etxean, esan bian euskan. Eta honek beste 15 bat minutu, hemen egongo da, birritzen. Salteatuak, hauei egurra emango diet, eta utziko ditut, hemen salteatzen, eta jongo naiz, bizkotxo egiteko beharko ditut. 3 bat arrautza, irina, hau gero soparako da, olioa, koipe bat erabiltzen da, eta hau da, nire anaiak egiten dituen onjoak hartu, batu egiten ditu, harrapatu ez, batu, gero lehortu eta gero birrindu egiten ditu. Orduan honekin lortuko du ematea hori zapore, onjo zaporea. Nik errezeta hau egiten dut, koko bizkotxo bat egiten dut honekin. Egiten duana olioa beharrean, koko olioa erabiltzen dut, besteana arrautzak irina berdina da, eta gero, ikusiko zuen nola egiten den, eta koko zapore ikusgarria dauka. Hau, irabiagailuaren ontzian denak nahaztuko ditugu, osai guztiak eta birrindu, eta gero, horrelako gailua behar duzu honetako, horrela egiteko bintzat, bestela betiko erara ere nik uste bizkotxo bat inalda honekin, Egisa da, sukaldaritza maitxe badozu eta olako sukaldaritzako tresnak, zegit, inbertsio ona die eta txorienen erabili izan dugu, ikusi izan duzu hemen errezeta pare baten, behintzat erabili dugula. Beraz, olentzerotarako asko falta da, igual urte betetzen bat edo hurbil dau, edo bestela kapritxoren bat norbaiteke erosteko, eta hori, ez di oso garesti xarra izeten, ez? Ez di izan den oso garestiak, eta ero, honek kargak eta ez dut askori balio, orduan, nik uste dute, eta gauza pilat, esnegaina bera bakarrik, esnegaina, txantilli krema bat diteko esnegaina hartu, sartzen duzu olako batean esnegaina, azukria eta vainilla, eta da marrubi batzuen gainean, gerezi batzuen gainean, ez dela, ahora bakarrik, honek egiten dizue, gaur egun saltzen dituzten, beste spray hoien lan berdina honek egiten dizue, eta aukeran nahi hau nik hau olako bat, spray hoiek erostea baino, osaiak irakurtzen azten bazarete, zer daukaten horre? Ez da esnegaina azukria eta baina. Eta gehiago bada ere, hori ere gehiago bada. Bani fungizien artean, emosostien olako izurrete bat insostien onjo batzuk, nire kaktus maitei, eta hortan ibili nintzen fungizida lehengo erosenan honek sprayak, horrek onjoak kentzeko. Gero esaten joaten, eta niramak esaroztan, kanela apurtxo batekin, kanela hautzian, hori lurrian bota. Gero mantzanillan infusioko ura, eta badauz olako basuk esan duzun alden ez, erremedio naturalak eta, badauz pila bat. Baina, onjue fungizida gabizen, onjuak inbiditxuko lako gaur, 3 modutara, baina sukadaritzako programa badanez, janari xai buruz eingo gehiago.
onjuetaz baino. Eta horregatxik, galdetuko zuzigor, zuk nutrizionista izan dozu zure bizitzan. Zein izan? Nutrizionista. Bai, ni bai. Izan dozu. Eta zelan aukeratu zinun? Hau da, ez dakit, hogei zauzen zerrandan da, ez dakit, lehenengo izena edo segatik aukeratu zinun? Kirol munduan ezaguna zan, tipo, ja jo nintzen beraz nagana espreski ezagututa banekien, lagun kirolarien artean ezaguna zan, eta emaitzak eta lagunek behintzat denak izan zituzten, orduan, bera, plop, ezagututa. Bueno, hemen txorienen beti esaten dut zuegu. Gomendio profesional bat nahi badozue, joan zaitxeze nutrizionista batera eta berak emango zue aholkurik onenak. Baina, gero zalantza dau, nola aukeratzen dut nik nutrizionista on bat. Eta ona hemen, txorienetik zenbait gomendio. Lehenengo gauza, nutrizionista dela egiaztatu. Zegu, taldean arazo bat aukidugu indela azte pare bat, eta gure taldekide bat joan zan olako kontsulta batera, eta naturista zan. Beraz, ezaukan nutrizionista izatean titulo bat, ez? Orduan, garantzitsua da zu nutrizionista izaten bazara, gainera osasun munduan itxen badozulan, hori nolabait egiaztatzea, ez? Eta pertsona horrek titulo bat aukitzea da, horretarako unibertsitatera joan bidie urte batzuk, azterketa batzuk gainditu, eta erakutzi, zuk, euskazula, jakituria horrek. Orduan, lehena, hori, erresa. Gero, bigarrena, izango zen, ez aitzez deseroso sentitzen zaren nutrizionista baten gana joan. Naiz eta oso ona izan, titulatua eta hori, ez? Hau izaten da psikologuan bezala, ez? Nolabait, egin biozuelako match bat deitzen dana, edo feeling bat auki biozu nutrizionista batekin. Hau da, erlazia ondo jauzi bijatzu eta bixen arteko harremana onda izan bida. Orduan, klik hori ez baduzu somatzen edo distantzia egoten bada, betzatot ondo jauzi bijatzula, azkenean. Tip horrek esango dizu txokolateaz jateko. Orduan berarekin konfiantza bat behar duzu. Nik esango nagoen gehiago, zerbitzua ez dala merkia, eta azkenean dala gauza bat asko ordaindu bidana, eta orduan eroso zetiru biesara. Nahitan nahi. Eta gero, zuk esan duzuna oso garrantzitsua da. Espezializatua izaten bada, hobe, zigorrak nahi zauen norbait, kirol munduan espezializatua, zuek dieta vegano bat jarraitzen badozue, edo aurdun bat zauze, edo ez dakit, igual nahi dozue, dietista bat, edo nutrizionista bat, espezializatu. Eta hori garrantzitsua, olako zerbitzu bat kontratatzerakoan. Ze gaur egun badaude batzuk, pixkat orokorra danetik egiten dutela, baina badaude egia da, kirol munduarekin lotuta daudena batzuk espezializatuak hortan, eta horiek gomendioak, hobeak emango izkizue, beste batek kirolan mundu horren beste estuena kontrolatzen. Ni guten izena, bera kirolaria zan, batez ere bera kirolaria zan, da berarekin esperimentatua zeukan dena, ordan bazekien zer da zitzeiten izan. Sifoian sartzen dugun guztia, nahi eta nahi ez, iragazin behar da. Dena, ze bestela hemen tutu oso fina dauka, eta hemen botadio nera nahiak eotutako onjoen artean, egoten basa hor, tal lodixen bat, hor, gero papoia jartzen dio, eta ezin da. Gero gaza, eta gaza sartzean, nazi ondo, pum, sartzen dugu, bat ero bi, zaun errezeta batzuetan behar badu gehiago, ero gutxo, nik aize asko nahi dut, nahi dut oso bizkotxo aizetzua izatea. Orduan, egiten dana hartu holan, biz hartuko izkio, eta honek ez du oskailua behar, ez azkenean hau bizkotxo bat izango da. Eta ero, ze egiten du? Behin holan, ikusten da hemen Monika. Hartu. Hau da, zerbitzatu edalontzi baten paperezkoa izan bida baina, ez? Paperezkoa, zegatik, hau mikroin labera doa, 30 segundu. 30 segundu, ez ditu behar gehiago. Eta ero ateratzean, buruz bera utziko dugu horrela, eta hemen daukagu, bizkotxua. Aizetsua bada oso. Oso aizetsua izango da bizkotxua. Eta hau, ataratzeko errexaua. Eitu guztien duzua. Hau da, bizkotxo bat, onjoena, eta da, ez dago ezebe pixatzen. Ez dago pixatzen, ezer, aizea dalako dena, eta honekin, inaldo zuen errezeta gogokoena gozogintzakoa, hau bitxia ez, ez bizkotxo bat esperoso, hau gehiago ogia izango zen, ez? Ogia onjo, holako ogi bat, ez? Eta ogixan mamisa. Bai, hori da. Hoi aldo zuen, dozen, limoi bizkotxo batero, iragazi zuifoian, 30 segundu, eta, hau, gero honek behar duena da, sopa, aldamenian bustitzeko, eta horrek emango dio, esaten dena, ikutu umeldu ingo du, moskortu ingo du, esan dezagun gure bizkotxoa sopa honek, ez? Oso kombinazio ona izango da, bitxia eta politxa. Hirugarren gomendioa hemendik nutrizionista bat aukeratzeko. Venga, bota.
sermoirik ez onartzea. Antza, aintzina, basauen olako praxi bat, gaur egun oker dauena, eta badauz nutrizionista batzuk, aintzinako eskolakoak edo esaten dana, nun bronka botatzen dutzuen, ez dakit, eurak bidalitako dieta ez badozu lan pausuz pauso jarraitzen. Edo potoldu basara, loditxu basara, hau da, eurek kontrakua bidalitia olakuetan, ezin dutzu bronka bota, ez? Ezkenian izan bida bidelagun bat, hau da, berak ahalbidetzen dutzula eta emoten dutzula, erraminta horrek, zuk, helburu hori lortzeko, ez dala kasu edanetan gainera argaltzia, batzutan da pixu hartzia, beste batzutan da osasuntxua bujatia, berez, bidelagun bat izan bidala, ez da izan bierolako irakasle zorrotz bat. Ez. Bueno, nik, bukatu, aukeratu dietista egokia? Aukeratu dugu, nik uste dut erramintak eman dizkizu egula. Nik orain behar duana da, honi itxeitea beste pauso bat minutu, birrindu ingo dut, gero, esne gaina gehituko diot, eta gero izango da, purea berotuko dugu, eta nik uste dena daukagula, izango da, sopa preste izango du, gainean joko diren onjo atala bebai, bizkotxoa egin da daukagu, hauek ere, gorringo hauek atarako ditut, horrelako goporro honetara, eta adaska batekin, sardeska batekin, horrelako krema gazi krematxu bat ingo du, eta platera muntatze besterik ez falta. Osondo. Hau da. Arrautza? Hau da, koiara, ogia hartu, Patre. Ia ogia daukagu. Bai, hori egisa da. Arrautza da dauen saltzarik onena. Bai, hau. Gaina honeko, gazi puntue horre, ikusgarria. Krema, birrindu, gero esne gaina bota diogu, gurina bota diogu, birrintze jarraitu du, iragazi dugu, eta prest daukagu. Onjoak hemen salteuta, bizkotxoa, patata purea berotu dugula, eta gure gorringoak. Zandakoa, zuringo horiek nahi izan ezkero, hemen frijitu algo genituen olio berotan, zuringo horiek olan eskuekin botata, eta olako puntilla horiek lortuko genituzke, baina, nik uste dut ez tala behar. Gure bizkotxo aizea, nik bitartean? Purea jarriko dut. Ingo dana, purea azpian, gero bizkotxoa, gero onjo zati batzuk, gero sopa eta bukatzeko gorrinkoa. Osondo. Nik alatabe, hemendik, zigorrak esaten dago ezetz, baina sinadura jasoko ditut, ze ez da gura horan pintxo taberna basabaltzia, edo jatetxe basabaltzia, baina... Guraldi politia don gaur, Nik animo ikendo, eta... Zoragarri da guraldi, Zuk ze uste oso zigor, jendeak hemen txorieneko erraztak ikuste ditu, eta esaten dago, nik hau etxian, neike, baina, norbaitek etxen bosta. Zer? Bai. Izaiten neekin nahi zinen? Ez. Baina, Patri, nik esan, bale, jarriko. Baina, inversare kapitalista zu baldin basara. Nik ezagutzot bat, ni baino biagoa. Baina ni zurekin nahi do, Patri, takit, beste, nik beste hori ez dut ezautzen, lehen dietistakin zezan, konfiantza behar du. Bitu, Alberto? Alberto jubilatzeko prest dago, eta ero benidorrera juteko eta dirua berko. Venga, platerera esaten da, platerera. Hori. Bueno, azpian gure onjo sopa, krematxua, eta bukatzeko, hemen, horren krematxu daukagun, gorringo ondua dituko dugu azkenean. Ez gorringo krematxo bat horan. Hau, antzeko hainien kuadriakoi. Nik kuadriakoekin batzutan ite ditut esperimentuak, gero txorienek akartzen ditudanak, eta honi olibolio txorrotatxo bat, zertik ez? Arrautza eta onjuak beti esan die bikote paregabia, eta kasu honetan gainera onjuak hiru testuretan arrautzake? Hemen daukazu, esan dakoa, gure onjuak hiru testuratan arrautza onduarekin. Zigor hau goiariakin, ez? Hau goiarakin, noski, baina dudagabe. Eta hemen, saiatu bazara, purea daukagu azpian, bizkotxoa, gero, takit, danetik pixat hartzen. Brutala. Ez da txarra. Ez da txarra. Hau, niretako. Eta zuretzako nik trukian emongotzut, pastina sopa. Venga, ez da gizartan, baina erosten dut.
Ba, pastina sopa zigorzuk etzinula ezagutzen, da sopa tradizional bat italiakoa. Eta pastinak berez nahi dago zen, pasta txikia. Hau da, betiko izarren sopa ero pastina izango zen? Hori da. Pastina, eta orduan da, pasta txikiekin sopa bat. Hau da, gure fideo sopa, baina, azkar aldera be bai, ze hau errezta laburra da, eta hola nahi gau. Tipula eta zenaria oiazko ezurrekin egosiko lapiko azkarrean, 5-10 minutuz, horrekin salda bat ikeko. Gero alde batetik, iragaziko salda eta beste batetik barazkixak. Barazkixak birrindu, gero saldakin nahasi eta izar formako pasta batekin egosiko. Zutik kendu eta epel dagoenean gurina, gazta birrindu eta rautza gehitxuko. Nahasi eta jan. Beraz, hori da, oinarritxan oiazko salda bat, guk ingo dugula, bi azenario, porrua, eta honek oiazko azurrak edo karkasak, hau gatza, gero bakoitzak salda itzen dagoen bezala. Baina jakinda gero barazkixak inbiditxogula birrindu, gustutako, ez dakit. Nik normalian olako barazki kreme eta beti botatzen ez porrua edo tipula, azenarioa, kalabasa kurtso bat. Hor askotan eskura daukaguna, ni normalien salda eta iten dudanean, tipula, azenarioa, inoiz tomatea bota diot, apio adarren bat horti badakizu, apio erosten duzunean zapore handia emango dio, eta, eskerroneko, tantaka bati, arbia izan eskero bota, oine arbiarekin egitu naiz, eta arbiak zapore gozoa ematen dira salda dahi. Hor, oberena da, txoriene abildu ITV.eus guri idatzi, eta esan, Alesek ze botatzen dio, gure txorienen aditua saldetan Ales da, berak hartzen ditu, saldak hartzen dugune txeku hemen, ez du parkatzen bat ere, kafia hartzen baldin badaude, eta gure lankide maiteak salda nahi da. Lehen, nik hor sobratu zait salda pixka bat, eta salda hartu du kafiaren ondoren. Horaxe, Vale. Salda badago, eta guk honetan salda aukiko dugu, ze hau itxeingo, igual txorieneko oskaiuan gordeko usalda hau, urrengo errezetetarako, ze ontsenik etxetik ekarri dugu, bestela... Lanak aurratuta. Oso, erabiliko du, eta beti salda, oberena, hau bai zartu alda izozgaioan, arrautzak ez, baina salda, nik etxean egiten dudanean, oin tokirik ez daukadalako, baina toki izan ezkero, olako litroko paketetxotan egiten dut, honek zip erakoak, itxi egiten direnak, hoietan eukiten dute salda izozgaioan, eta ondo etortzen da, azkenean hainbat eta hainbat errezetetan salda erabiltzen dugurak. Tau, holan geratuko zen, alde batetik, haukiko ginion, azenario egosixa, porrua bebai egosixa, eta hau, salda apurtxo batekin, hemen egongo zala salda, birrindu ingo olako pure bat lortua. Vale, hori barriro. Hori, ona barrura, igual salda danakin ez dugu erabiliko, baina salda beti ondo etorten da, gero lan neurritxekin eta jolastuko, eta hori, errezeta sinplia da. Nik txikitan, nik beti jaten naren fideo sopa eta pila gustatzen jaten. Eta nik beti gustatzen jaten, nire Izeba Mari Carmenen sopa. Zeberak itxezaren bolatxuekin. Eta nik esaten zen dira, ama, bola sopa, eta berak itxezaren bolakin, metzaukon zapore berdina, eta nik esaten zen, hau ez da bola sopa. Eta, karo, nire Mari Carmen baiadorizekua zen, eta botatzen sopa hotza zauenean, holako gantz geruza bat aukitzen zauen lodi-lodixa, eta, karo, horrek ematen zen bola sopai, bere bola zapore dana. Ikutu berezia. Hor, egia da, gaur egun sopa, Patrek esan duena, honek pastinak dira edozein pasta txikiri deitzen dira. Ez dira bakarrik hone izarra daude, hainbat eta hainbat txikian direna danak, eta normalean erabilpena, sopetan ero segatik ez. Ensalada batean ere, bulgurra ero kuskusa izango basan moduan, ensaladetan ere erabili alditzugu. Horrelako, hor, ekialde hurbileko edozein ensalada ero olakoa honek tabule bat eroiteko, olako izar, berdin da, olako fideo txikiak ondo etortzen dira, orduan berdina, piperra, tomatea hola, gero pixkate ondu ospinoli batekin, eta beroa datozena. Arraroa izango zala olako entsalada baten, izarrak zerbitzatzea. Baina egia da, baina azkenean berdina, azkenean, besteak kuskusa eta bulgurra dala kuskusa baina handia ba, hor pasta da baita ere, azkenean, eta guk, gure disko horrean daukagulako izan behar duela ez dakin nolakoa, baina zeratik ez olako zerbait. Zeratik ez. Azkenean, frogak eikia,
gaizkia ez da etortzen. Hemen joango gara, sopa honekin, testuriekin jolastera, ez? Pure apurtxo bat, salda argi, hau, oiaskoekin injoguna, eta honek irakiten dagoenean, botakotzau, fideo sopa. Edo fideo sopa, kasunetan. Izarrak, fideuak, bizikletak bai badauz batzu. Daude letrak. Daude personaiak hauek, nola da, superheroianak bai badaude. Koloretakoak, zenbakiekin, danetik azkenean, nik uste torre diela, gumei, pixkat erabatera erobestera, ez? Venga, jani maruzue, venga, zure izena. Eta, claro, neriak segituan, lur, eta eki. Behar ditu hori, indu ja nire izena, ja, ez dugu sopa gehiago nahi. Bilatu Patrizia. Hori da, ero, zuen abizenak, Gaztelurrutia Iturrieta, orduan, bai. Orduan ja ez, Erreak eta askar bukatuko ziren hor, baina, bueno. Hementxe, izarren sopa barrura, horan jarriko ditugu, eta hau, egosten dan bitartean, honek behiko dau, 6-7 minutu. Bai. Hori fabrikatzailean olan paketietar eta agertzen da. Gutxi. Txikisa da. Eta gero ja epeltzen danean eta zutik kanpo, gehitxuko gazta arrautzabe gordinik eta gurina. Errezeta honetan, irakurri dut olako YouTubeko bidixo batetik atara. Eta neskiak esaten dau bere amamak prestatzen zotzala txikitan beti sopa hau. Eta jendia dau oso larritxuta, ze arrautza gehitzen da gordinik. Eta gero, neska horrek komentatzen dau. Karbonara inauenean ez usta zuen berdina galdetu. Ez baina, sopa baten, jendiai, ustakit, harrik ikutotza. Nik hori beti, eta zuri, hemen aipatu nuen egun baten ere. Jendea beti ez, etxean batzutan arroza faltzen du. Arroz txuria tomatearekin da jendea. Arroza faltzeko hidratuak holanda. Pizza bat, pizza jendean nos jaten du, afaltzeko. Eta pizza zer da, dana hidratua. Kulturala da, eta hori da. Pizza normala irutzen zego, baina arroza ez. Orduan, arrautzan gorringoan izan, arrozez niari oso ondo beratzen zaio gorringoa, krematxu usten du. Saltza pilo batek zutatik kanpo, eta kontutan izan arrautza, zutatik kanpo salda hori, egongo dela, 80 gradutara. 60 gradutara ja, egiten dugunean, nolako merenge zuitzarra, 60 gradutara ja, pasterizatu dugu arrautza gorringo hori. Orduan, jateko ondo dago, ez dauka inungo arazaik. Eskaintzen erotu. Hemen gazta birrindu dugu, eta honek gaztan ertzak bai Italian erabiltzen dituzte asko sopak eta itxeko. Ez minestrone sopa, edo pastina sopa honek 7 minutu bakarrik egingo da kozinatu, hau zutik jaitxiko. Baina izango bazan olako egosketa bat luzia, hau botako zetzagun, potxo bat gatza emoteko eta sapore holan sakona gaztana. Orduan, eitxengo potxo bat, emostazuz koiaratxo bat ikusteko. Hori askarren, honek fideoanak eta, ez da izut, 4-5 minutuan ero, eta baina hortik ez dute asko gehiago behar izaten. Hori da, betxu, ina dagoenean, ondiokan horreko hain digo gogortxo dau, baina ina dagoenean, bueltan etorriko gara, eta esan dakoa, gurina, gazta eta arrautza botakotza. Habia, listo dau, pasta egositxa, horregatxik zutik kentzen dugu, eta ja, epel dauenan edo zutik kanpo, etxuko zau gazta, hau risoto bat izaten bazan bezala, gehiago lan sopa baino, ez da oso, krematxua da gehiago bai. Azkenean risoto bat edaukan berdina botatzen dugu, hor gazta, burina. Baina mugitzen egon biharrian, hola nahi arrozak egin geratzen den bezala, ez egosketan bitartian, hutsen da, ja, bukaeran. Eta honi beba ingotzau, arrautza gitxo. Hemen, lehen, ensalada aipatu hontan, oin uda horre eta, hidratatzia eta gomendagarria da, eta normalin beti oitxura daukagu, beti zerbait freskagarriak, zukuak eta horrelakoak hartzea, ez? Baina bero egiten duen herrialdetan zehazten dute, normalean, guztiz kontrakoa. Isoskixak? Ez, teberoa. Teberoak eta holakoak. Bai, zerbait zerbait hotza eraten dugunean, gure gorputzak, hori, sartu badu, ez da, 5, 6, ero 2 gradutara gure gorputzian, eta 36 gradutara, epeltzeko ero, lan egin behar du, eta orduan izerritan, bero gehiago sortzen du, ez? Orduan, zentzu gehiago doka, berez, salda batek hartzia, lehen saldatasi egon garen hontan, ero te bero batek, ero olako zerbaitek, ez? Edari beroak. Jendeai atentzia ditzotza, guk udan marmitako hartzia.
Eta esatu otzasunien olan jendeai, bai, marmitakua udakua da. Batez bere, sasoikoa dalako. Sasoikoa arraina dalako, baina... Baina horra junda, badoka bere zentzua, ez? Ze azkenean, zerbait beru hartzen badu, gure gorputzak eskertuko dio, eta... Oeto. Bai, pila bat. Baina, zerbait hotza, ondo saltzen, baita, limona bagutz bat. Bai. Ni esan, nik teoria ezagutzen dut, zuk esan dozuna, baina nik nahi dut hori, zehose hotza, ura parduna gustatzen gatazken aldixan, limoizakutxo bate... Gazpatxoa, holako zerbait, holako, ez dakit, marrubikin deindako irabiatu fresko bat, Alata, pastina sopai, notzan holan eset esango. Seguro eset. Eta, beraz, hemen txaukatzu, gure pastina sopa krematxua. Hale ba, itzen dagoen beruakin gaur, Bo, hemen, agian zuenean euria jaro ingo du, baina hemen gu behitzat euskia dugu. Bitxo, gizela, itxura, ez da lapape politxa. Baina, emoten du risotto milanesa. Bai, baina... Koloria gaitik eta holan... Bai, asafraiakin eta, baina josaporia da. Oso, osoa. A ver, Patri, gazta tarrotza, lehen, onjoa tarrotzak gaizki inoiz ez. Gazta tarrotza, ez da. Ta pasta tartean... Ta pasta eta gurina, zelan arako da txarto. Egin da. Bueno, bukatu dau, bihar astazkena. Baita zuk gaur onjoak 3 modutara, eta gero bixar beste gauzat 2 modutara, ez? Bastakit, bihar zer auskalo. Biharko, eta labordu falta die,